Kaixo egunon, Paule Abrego eta Marta Birgala. Erreportari gazten lehenbiziko saria eskuratu dezuela, eta zuen gaia izan da, izotz gaineko patinai artistikoa, ez? Bai. Bueno, azaldu pixkat, zertan batzat? Guk erabaki, inguru bat ala bedatza, gaur egun ikusi genuen, dela kirol batzuk, berezik importantzia bat ezagela, futbola eta hola. Eta guk ikusi genuen ez, gure ingurune bai dazkau kirol batzuk ez dianak hain garrantzitsu bezala hartzen, eta gu geha, oitako partaidek, eta erabaki genuen, igual hoien buruz, informazioa, behaien egoera azaltzea, eta orduan erabaki genuen, gimnasia ritmika, dakau gero bai patina artistikoa eta hola, eta nola, dakaun hemen Donostin klub bat, eta nik, en konkreto, eta behar bai, ez dautze dunan jendia, eta hola, erabaki genuen horri buruz zitea, ze bai genezkan errepidentziak beste herrialde batzutako patinatzailenak, eta hola, eta gero bai dakau handoainen, kirolari bat iritsitana izatea mundu mailan eta hola konbentitzen, eta erabaki genuen horri buruz esposizio bat itea, ze jendiai atentzioa dituen kirol bat. Marta, zemuz moldatu zate bilak erreportari lan hau egiten? Ondo moldatu baino, batzutan erreportaria izan duten, plan programak estigun egiten, ordenagailu blokatzen, azkenen lortu pasetan. Baina zuen gaia bintzat argi zen eukaten eta horri eutsi jozu. Eta zer egin, norrengana jo, eta hoia... Bai, dena, bai. Bueno, zorionak, Paule eta Marta. Egunon, bai hau txandorena. Erreportari gazteen bigarrengo saria eskuratu datzula aurten. Eta listor asiatikoak gaitzat hartuta. Azaldu, gaia. Ni gai honekin hasi nintzen lehen urtean, izan zen animali honen presentzia batez ere komunikabideetan agertzen hasi zenean, eta hola. Eta aurten euskarako irakasleak gomendatu zian gaiakin jarraitzea, gehiago lantzea, eta aprobetxatzea proiektu hori lehiaketan dara dukezteko. Eta eskatu behar izan die laguntza erlezain bati eta suintzaile bati, eta behaiekin elkarrizketa batzuk egin da gero eta informazioa aurkituta gero, horri helduta garatu dela. Orduan, elkarrizketa ezberdinak, gero informazio jaso duzu eta horrekin nolabatxe osatu duzu... Azkenean lana ez da bakarrik interneten aurkitzen da informazioa, edo elkarrizketak egin behar da dena bateratu, informazioa kontrastatu eta hori den azkenean lana. Eta batez ere, gai honetan eskarmentua dakan jendearekin ibili zela. Azkenean erlezainek dakite honi buruz gehien, ze behaiek dira lehenengo afektatuak, eta erlezain bat eukitzea eskura berari galderak egiteko oso baliagarri izan da, eta alde hortatik laguntza hondi bat. Azkenean, kasetaritza erreportari bat egin dezula. Bati galdetu, beste. Erreportari bat egin. Bueno, zorionak, Amaia.